Kaixo guztioi, arratsaldeon, ongi etorri Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko honetara, ikusten duzuen Amurrioko udaletxeko balkoian gaude. Laster, 15 minutu barru txupinazoa jarrutiko dutelako hemendik niratzetik, eta orain bertan irakurri dute Kuskua elkartekoek pregoia. Hainbat mezu zabaldu dituzte, gero ere gogoraraziko ditugunak, eta orain bertan Amurrioko kuadrilletako ordezkariak aurkezten ari dira udalbatza areto barruan, así que ikusiko dugu eta ea hemendik lortzen dugun pixkat zapiak eta bandak nola jartzen dizkieten ikustea. Oraintxe bertan Edorta Gaido ukartu jarretzen ari zaio zapia eta banda, Angela Herriko zinegotziak jartzen ari dio. Eta purka-purka batzuk ja atera dira, eta purka-purka joango dira jaietako ordezkari guztiak agertzen eta aurkezten. Iago Martínez de Fernández Euskotarrakeko trotarteko ordezkaria atera berri da udalbatza aretoko erdialdera, eta txaloak eta oihuak berarentzat. Hortzeari diote zapia eta banda jartzen, Amurrioko udaleko zinegotziek. Eta Landerrek zioen bezala, orain Igor Trujillano elboliko ordezkaria atera berria. Hortze jarri diote zapia eta banda, eta argazki ateratzen ari dira. Bidane Zorrozua herriaren kuadrillako ordezkaria atera da orain udalbatza aretora, eta bere kuadrillako kide batek hain zuzen jarriko dio zapia, eta Arantzazu Saratzagak banda jarri berri dio. Eta zuek ikusten ez duzuen arren, plaza ari da dagoeneko betetzen, apurka-apurka kuadriak badoaz sartzen. Eta hortze doa, Nerea Luazez dantza lagunakeko kidea, kuadrillako maskotarekin, ahate horrekin. Eta udalbatza aretoan, oihuak eta txaloak berarentzat. Bere kuadrillako kide batek ere jarriko dio, kasu honetan banda, eta Isone Saratzaga zinegotziak zapia. Bordez atera berri da orain udalbatza aretora, jaietako ordezkari nagusia, dantza lagunakeko kidea baita ere, eta alkateak eta jaietako zinegotziak jarriko diote Estiri zapia eta banda.
Eta baita ere emozioa nabari da hemen udalbatzaretoan eta baita kanpoan ere. Emozioa hemen udalbatzaretoan txistuak, oihuak eta txaloak ez direntzat, Jaietako ordezkari nagusiarentzat. Eta orain bai pregoilariak, bai Jaietako ordezkariak ari dira udalbatzaretoaren erdialdera ateratzen, argazkia ateratzeko elkarrekin. Bai Enia Kuskuako kidea ordezkaria eta baita Jaietako ordezkari guztiak ere, udal ordezkariekin batera, hortze ditugu. Eta laster, imaginatzen dugu, hemen Amurrioko udaletzeko balkoiko ateak ireki, eta aterako direla guztiak haien herria agurtzera. Bueno, orain banaka joango dira ateratzen kuadrillako ordezkari bakoitzak 30 segundu izango du herria agurtzeko, haien kuadrillako kideak agurtzeko, ze izan ere, ordezkariak aurkeztu bitartean apurka hasi da betetzen Amurrioko Juan Urrutia plaza. Ikusten ditugu hemen batez ere hemen azpian kuadrilla guztiak, izan Elboli, herriarenak, trotar, euskotarrak, dantza lagunak danak daude. Espero dute ez ustea kuadrillarik aipatu gabe. Eta hemen daude haien kuadrillako kideak goratzeko, txalotzeko eta txistu egiteko prest. Eta jaia noiz hasteko zain baita ere. Hau zaia egingo dugu hemen, baina zaiatuko gara hemendik balkoitikuk ere zuzenean emititzen jarraitzen. Ze, badakizuenez, bada eklipse berezia esparkatu, txupinazo berezia izango da aurtengoa Amurrion, horregatik hain zuzen eklipseagatik gertakari historiko bat, gertakari astronomiko historiko bat biziko dugu gaur, orduan bi atzera kontu ditugu, bata 7 izateko hemen txupinazoa jaurtitzeko, eta bestea 7 terdiak heltzeko eta geroago 8 terdiak eklipsea gertatzeko, ez? Hemen guztiz ikusiko dugu. Eta hori, eta kale jiran inkluso joango dira Amurrioko herritarrak ikustera eklipsea, arezketa ikastolako inguru horietara. Eta ikusten duzuen motorrak berotzen ari dira hemen Juan Urrutia plazan, kuadrillak behan ditugu, bomboari ekiten, abesten, dantzantzen, eta orain banaka joango dira Jaietako ordezkari guztiak agurtzen, aterako dira herria agurtzera, haien aldarriak botatzera, dena delakoa, eta ondoren esandakoa, txupinazoa jaurtiko dute 7, eta egia da aurten aipatu berri du orain udalbatzaretoan Txerramoli Nueva alkateak ere ezberdina izango dela aurtengo txupinazoa, izan ere gaur goizean sute arrisku larria dekretatu da eta konfetiarekin egingo dute. Eta orain hori, ari dira ateratzen kuadrilletako kideak, hemendik agian ez dugu gehiegi ikusiko, baina nire Aluazez dantza lagunak kuadrillako kidea atera berri da. Eta hortze ditu dantza lagunakeko kideak animatzen. Beste kuadrillak ere ikusten ditugu, ez dute orain gehiegi animatzen. Eta aldarriak ere presente Juan Urrutia plazan, herriaren kuadrillako kideak ikusten ditugu etzera pankartekin, entzera dioten pankartekin, eta baita plazaren fondoan ere
bueno, Euskaltzaleon pankarta, ez? Aiaraldea oldartzeko prest dioen pankarta handi hori, kapitaletan bezala. Eta hortzetera da herriarenakeko ordezkaria, Bidanez Orrozua. Eta bere kuadrilla badu animatzen. Eta presoen aldeko aldarri horrekin baita ere. Konfetia ikusten dugu hemen Amurrioko plazatik egan, eta behan, saltoka eta dantzan eta animatzen, kuadrilla guztiak. Jai feministen aldeko mezua zabaldu du orain Bidanek, eta ari da geroz eta jende gehiago biltzen. Bueno, elboliko ordezkaria Igor Trujillano ari da hor goitik dantzan, eta behan ere bere kuadrilla berari jarraika. Konfetia ere bota dute, kolore laranja kasu honetan, elboliren prakak bezala. Iago Martínez. Eta hortze trotarte kantikoa edo abestia, beti kuadrilla abesten eta goitik Iago Martínez. Bueno, leku oso gutxi daukagu gaur balkoian, Eusko Elkarteko kideak ditugu atzean. Eta orain edorta gai du Zabolakeko ordezkaria bere kantikoekin eta kuadrilla berari jarraika. Urarekin refreskatu dira Zabolakeko kideak eta edortak plaza osoa refreskatu du baita ere irrintzi batekin. Eta Euskotarrakeko kidearen txanda oraingoan. Maialen López atera da Euskotarrakeko kidea eta hor boteak ematen Euskotarrakeko kuadrilla ia guztiak. Eta 3 minutu besterik ez dira falta zazpitarako. Ponerte aquí, déjale un poquito. Gaur oso leku gutxi dago Amurrioko balkoian. Ikusiko duzue orain, Amaiak enfokatzen nuenean ikusiko duzue benetan ze leku gutxi dagoen. Ez dela jende gehiago kabitzen balkoian. Gainera beroa egiten du, ikusten dugu iaia plazan beteta ez dagoen leku bakarra da eguzkipean dagoena. Eta hori, 2 minutu falta dira zazpitarako, Iguarrako hasiko da heltzen laster, eta zandakoa, zuziri baten beharrean konfetia eta besterik gabe soinua egongo da gaur, sute arriskuagatik. Eta behan kuadrillak daude borborka. Euskotarrakeko kuadrilla handia ikusten dugu hemen behan pilatuta, dantza lagunak ere bai horratzean, elboli, trotar, Zabolakoak, herriarenak ez da inor falta Juan Urrutia plazan, aldarriak ere presente, presoen aldekoak, Euskaltzaleon aldekoak, Mariak eta Mari Gambon erraldoiak bebai bertan ditugu.
eta hori, Amurrion ere, eraso matxistarik onartuko ez dela dioen pankarta, ez da eraso homofoborik, ez da transfoborik ere. Aldarri hori oso presente egon da, gaurko pregoian zehar. Eta, listo, zazpiak dira, konturatu gabe eman dute zazpiak, eta jaurti dute zuziri, pizkat virtuala, zuti arrisku horrengatik. Konfetia ere bota dute, eta ari dira kuadrilla guztiak horbean pogoan. Eta jaiak hasi dira Amurrioko plazan. Iguarrakoa badator ere. Eta lehertu da jai hemen Amurrio. Hemen ona heltzen denean, balkoira arte heltzen denean Iguarrakoa, zapia jarriko diote, zerralkateak jarriko dio zapia. Eta gero, laster jendeak alde egingo du, imaginatzen dugu plazatik, hain zuzen ere, gaurko eklipsea ikusteko, hautatu duten behaketa gune horretara abiatzeko. Baina momentuz, hori, badator Iguarrakoa, plazaren erdialdetik dagoia da, eta plaza bera azpian, bete-beteta. Eraso matxisten aurkako, mezuekin globoak ere bota dituzte. Eta Iguarrakoa ikusten dugunez, heltzen ari da. Laster hemen izango dugu balkoian, eta jaietako zapia jantziko diote. Badugu hemen heldu da. Eta mentze daukagu. Zapia jartzen ari da, edo jarriko dio orain, Txerra Molinuevo alkateak. Eta orain hasi dira Amurrioko jaiak ofizialki Iguarrakoari bi zapi jantzita, zapi morea eta kuadroduna, jaien zapi mitikoa kuadroduna. Eta horten bereziki presente eraso matxisten aurkako mezu hori, behar bada duela aste eskaz bortzaketa bat salatu zelako hemen Amurrion. Behin baino gehiagotan errepikatu dute jai seguruak eta libreak eta gozagarriak nahiko genukela izatea aurtengo hauek ere. Hemen behan, arraunean, dantzan, saltoka, aldarrika, jai kuadrilla guztiak eta Amurrioko herri osoa. Benetan gustatuko litzaiguke enfokatzea balkoia, baina ez daukagu lekurik mugitzeko. Gaur benetan oso beteta dago balkoia eta ezinezkoa zaigu mugitzea. Ez kamarari, ez da nik ere ez daukat lekurik. Orduan, plazaren irudi hauek eskaintzen dizkizuegu momentuz eta hau ustean pizkat mugitzerik dugun eta pizkat arnasterik ere, ze benetan bero itogarria egiten du hemen gaur Amurrioko plazan, eta jendez lepo dago bai plaza bera eta baita hemen udaletxea ere. Bitartean gogoraraziko dugu gaurko egitarauaz, izan ere, orain jaia hasi besterik ez da egin, txupinazoaren ostean beste guztia etorriko da, ez? Eklipsearen kalejira aipatu dugu, aurten ekintza berezi hori, ez? Eta errepikatu ez dena, mende honetan errepikatuko ez dena izango dugu. Eta,
egitaraua komentatu aurretik, Naiara Baraiorbe jaietako zinegotziarekin hitz egiteko aukera izango dugu, leku txikitxo honetan, ze gaur espazio handirik ez dago. Bueno, balkoia geratzen zaigu txikia gaurko egunean. Eta, bueno, Naiara, zen moduz, hasi dira ja jaiak. Ja martzan ditugu jaiak, aurtengo jaiak. No, ez dakit horrela, ze ekintza, lehenengo ze ekintza edo nabarmendu nahiko zenuke gitarautik? Bueno, a ber, ez dakit, gaur da topera dagoen gaia da Eklipsearen kalejira, ea dena ondo doan, segurtasunez hartzen dugun historioa, badirudi oso arriskutsua dela, eta, bueno, a ber, dena ondo doan. Eta gero, pues, ez dakit, guztia izan daiteke, gauza asko ditugu, eta guztia dira oso importanteak eta oso garrantzitsuak. Oso ondo, eta nik denbora askorik ez dizut lapurtuko, gaur ere goza dezazun, baina bai galdetunen nizun ze mezu edo bidali nahiko zenioken bai Amurrioko jendeari eta baita kanpotik jaietara datorren horiei. Bai, bueno, gehien bat esan, jaietara datorrena edo aterako dena jaietara, disfrutatzera, gozatzera, guztiok aterako garela gogo hoiekin, beraz, mesez errespetuz, segurtasunez, eta pues, betikoa, berdintasunez, erasorik ez ditugula nahi, eta pues, esan duduna, jaiak guztientzako dira eta guztio daukagu jaietan disfrutatzeko eskubidea, hori da. Ondo, Naiara, eskerrik asko, orain gozatu, ondo pasa, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik minutu utzo hauek. Zuei eskerrik asko, bale, agur. Bueno, zuekin hori, Naiara Baraiorbe jaietako zinegotzia, orain badirudi ustu dela pizkatzo bat balkoia eta arnastu dezakegula behintzat, eta uste dut hemen laster ere pasatuko dela gurekin hitz egitera Enia Hidalgo, berak Kusku elkarteko, ez dakit, ordezkaria, presidentea da, berak hartu du pregoia irakurtzeko ardura elkarte guztiaren izenean noski, eta bueno, esango diogu etortzeko. Kaixo. Zer moduz, ja pregoia irakurrita, urduritasuna pasatuta? Bai, urduritasuna, listo, pasa eginda. Orain orduan disfrutatzera, Hori da, orain behitu zelako giroa dagoen, orain egun guztietan disfrutatzera. Oso ondo, pizkat kontatuko diguzu, pregoian bidali duzuen mezu hori edo zer nabarmendu nahi izan duzu? Bai, sobre todo hurbiltasuna, inorez dadila etxean geratu, inorez dadila bakarrik sentitu guztiok parte hartzera jai hauetan. Ondo, eta zuek, Kusku elkarteko kideok, nola ospatuko dituzue jai hau? Hori, egitarau gehienetan parte hartzen eta hasieratik ikusi duzuen moduan atope hasi gara. Oso ondo, ez dakit, horrela herritarrei ere zukeren mezuren bat bidali nahiko zenioken, bai Amurrioko herritarrei eta baita kanpotik datozen horiei esan nahiko zenioken zerbait? Bai, oso ondo pasatzea egun guztien, baina beti errespetuz, beti, hori bakarrik. Oso ondo, eskerrik asko ondo pasatu zuk ere, eta zorionak, ore honengatik edo. Eskerrik asko. Ondo pasa, agur. Bueno, hori hortzenia, behin eta berriz errepikatzen are mezua, oraindik ere berarrezkoa delako edo, eta hori. Eta bitu, orain bai, badaukagu lekua Amurrioko udaletzean lasai egoteko, ze benetan duela 10 minutu egon garela hemen mugitu ezinik. Eta hori, ja Txupinazoa zita, Txupinazoa jortita eta Iguarrakoa hemen plazan, oraindik kuadriketako kideak geratzen dira, baina laster imaginatzen dugu joango direla Eklipsa ikustera, kale jiran, nahi duenak, eta tabernetara edo txosletara besteak. Horren ostean, kontatuko dizuegu zer dagoen, 8:30 plazan, Etxebarria eta Semetrik itilariak, La Polaka ere hemen plazan. Eta gero, gauean not herriko taldearen eta eskualdeko taldearen kontzertua, Txosnagunean gaur Dizabusa, hemen plazan, gero berriro ere, Osabier Romeria eta Sauken Azauk DJak. Eta, jaiak iraungo du 6 egunez, jarraituko dugu guk ere Aiaraldea komunikabidetik, beti bezala zuzeneko jaien jarraipen berezia egiten, bai hemen Amurrion eta eskualdeko gainontzeko jaietan, orain azten baita abuztuko festa maratoia, eta hori ikusiko gaituzue, herrietan, plazetan, herri bazkaritan, eta
Eta bueno, honekin utziko zaituztegu plazaren irudi hauekin. Eskerrik asko berriz ere Aiaraldea komunikabidean jarraitzeagatik, tokiko aktualitatea eta tokiko gertakariak. Eta oso ondo pasa jaietan, asko gozatu, disfrutatu eta hurrengora arte. Eskerrik asko.